momentu batean, egon ginen zen, ba, hiru harri jarrotzaile, 300 kilora igo ginenak, maila hortara, ez? Eta handi pasatu ere bai bi, eta orduan jendea pentsatzen ziren, ba, 300 kilo jarrotzea ez da egin zaila izango. Eta ba, gaur egun ikusten dek, ba, erakustaldietan harririk handiena, ba, 200 kiloko ibiliko dela urtengo udaran, hortik orako harririk ez da bilela, eta gero berriz lehiaketa bat ikien baldin bada, ba, esate bateako igeldo harria deitzen diotenakin, harri txikiakokin, harri jarro zaien mordoxika bat ateratzen duk, eta gero, bueno, behar bada bere eragina krisia duen, segurazki horrek ere bai, herrietan pestak antolatzen direnean, ba, kuadrilen arteko lehiak, eta ustez goi mailako beharko lukeen zenbait izen, ba, etxean, lan handirik gabe, eta egoera pixko bat aldatu duk, oan dela urte batzuk erakustaldi gehiago izate dituan, oan berriz, ba, bueno, herri kirolak, herri arteko lehiak eta, edo herriko gazten artekoa, eta holako gauza gehiago ikusten dituk, ez? Eta, bueno, hori txarra ez duk izango, baina, claro, nola bait, kirolari bezala prestaketa batzuk egin, maila bat iritsi eta orduak sartu eta gastuak egin, eta gero horren etekin pixkoa dizate duen erakustaldiak eta horiek ere murrizten ari ditu. Zaletasuna duenak, hor zeitzen dik. Ike zerbait egin nahi baldin baduk, zerbait egiten hasten baldin bai aiz, ire helburua ez duk horren etekin ateatzea, hori egitea baizik. Nio gero, jarraitu behar baldin badu, ba, prestaketa horre badizkik bere gastu batzuk eta gauzak, eta bueno, gero horren etekin egiz baldin badu, behar badak ilusioak ere pixko bat jetxi ditezkek, edo beste modu batera egin, edo, ez esango dia, ba. Nire garaia pasatu guak, baina.